Getxo, Bilboko metropolian dagoen Uribe Kostako herri dinamiko eta bizia. 80.000 biztanle ingururekin lurzoraren 80% urbanizatuta dauka Getxok. Horregatik, sekreturik gordetzen ez duela errez pentsatu daiteke. Baina, horrela alda? Historia hau, bizarra lepoan Getxoko Euskara Elkarteak antolatzen dituen toponimia helbedetako batean hasi zen. Han entzun genuen Getxon Erdi Aroan dorretxe bat izan zela, baina horren arrastorik ez da geratzen, eta kokaleku zehatza zein den ere ez dakigu. Aizerrota institutuko ikasle gara eta goi biliko gara Getxoko dorretxaren bila. Azteko toponimia ibilbidean dorretxaren berri eman zigun Jon Ormaza eta bere kide historialari batekin bildu gara. Haiek emango digute Getxoko Erdi Aroko leinuen eta sendien oinarrizko informazioa, baita dorretxeen egitura eta inguruko dorretxeen berri ere. Haiekin ikasi dugu Getxo eta Martiartu familiek bat egin zutela, eta ordutik alde bietako lur guztiak baita Martiartu eta Getxoko dorretxak familia berak hartu zituela. Ez da horrela, Altair? Bai, noski. Getxo familia eta Martiartu familia 1454an batu ziren familia batean. Otxo Artiz de Getxo eskondu zen Maria López de Martiartuarekin. Maria López de Martiartu zen bere leinuaren heredera edo. Bere aita edo bere anaia hil zenean Bilbon, Ganguren, berak lortu zuen etxea, lurrak, soldaduak dana, eta bere emaztearekin bat egin zuten, eta hortik aurreruntz betianik egon dira familia berean, Getxo Martiartu. Eta lurrak eta ondareak ere maiorazgo bezala sortu zitu. Gerora, Martiartu eta Getxoko dorretxeak 16. mendean herri zirela kontatu digute, eta ondoren biak berreraiki zituztela. Baina, zehazki, non zegoen Getxoko dorretxea? Bai. Beitu, hemen esaten dute. En la declaración de testigos consta de dicho documento que la casa principal de Getxo, que está en término y jurisdicción de la anteiglesia de Getxo, está demolida. Hau ya san 1600 eta pico, conservándose de ella solo algunos viejos vestigios y señales del sitio donde estuvo plantada. Y dice uno de los testigos que siempre ha oído decir que en el paraje que se conservan dichos vestigios estuvo plantada la dicha casa de Getxo. Y añadió que como cosa de 20 pasos, poco más o menos, arriba del paraje estuvo plantada la dicha casa de Getxo antigua y principal, está plantada la casa que conserva los mismos honores con el apellido de Jáuregui y que tiene noticias de que la antigua casa de Getxo y que se fabricó por el que poseía la susodicha de Getxo cuando se quemó. Sauda, gaur egun ikus dezakegu etxe hau, moldatu da. Moldatu baina bada. Jáuregui familiaren etxea? Beraz, izan liteke gaur egun Sarasqueta Iriondo familia bizi den etxea, garai bateko Jáuregui jauntxoen etxea, Getxoko dorretxe zaharreko harriekin eginda egotea. Horrek bizita bat merezi du, baina horretik Martiartuko pista jarretuko dugu. Izan ere, bertan oraindik zuti baitago Getxoko jabeak ziren leinukoen beste dorretxea. Erandioko Goierri osoa menperatzen duen dorre izugarria da. Kristona da pentsatzea Getxon honen moduko dorretxe bat egon zela. Getxo eta Martiartuko jauntxoek familia bera osatzen zutenez, adituek esatu dute dorretxe honek eta Getxokoak antza handia zuela. Horrela bada, Getxon dorretxaren aztarnaren bat egongo da noinbaiten. Sarasqueta Iriondo familiako kidea den Anderrekin daukagu itxordua orain. Getxoko dorretxea erre ondoren jabeek, Jáuregui familiakoek, bertako harriak erabili zituzten orain Sarasqueta Iriondotarrak bizi diren etxea egiteko. Etxearen aurrealdeak garai bateko baserriaren itxura ematen digu. Korta zaharreko sarrerako arkua egoera bikainean gordetzen dute, baina benetako altxorra etxearen atzealdean dago. Mendeak dituen arte baten ondoan etxeko horma zabala eta luzea dago, estilo romanikoko leiho txiki batekin. Leiho horrek jarraian ekarri digu gogora Martiartuko dorretxean ikusitako estilo bereko leihoak, baita Sarasquetatarren hormaren barrualdeko koska berezi horiek, Martiartun ere ageri direnak.
Ea Anderrek zer esaten digun honen inguruan. Zergatik mantentzen dute norma hau? Ba, esaten dutenez, hormak izan ditzake Getxoko dorretxearen aztarna batzuk edo Getxoko dorretxe errearen harriak izan daitezke hemen dauzkagun harri hauek, eta orduan udalari iruditzen zaio dela kulturaren eta historiaren zati bat Getxorena, eta orduan proposatzen dute mantentze lan bat egiteko honekin. Zuhaitzarekin ere gauza berdina gertatzen zaigu. Osea, mantentzeko eskatzen digute edo. Hemengo ingurumena asko aldatu zen etorri zinetenetik edo berdin jarraitzen. Bai, behitu, hemen daukagun argazki batean ikusi dezakegunez. Igertzen da bakoitza zelekutan dagoen, osea, enzi ikusten da nun dagoen baserria, hemen dago eremu guztia libre eta gutxi gora bera hemendik bizi bazara badakizu ze egunetan, osea, kokatzen zera pizkat mapan, baina ikusten denez asko aldatu da, sobre todo asko edifikatu da ingurua. Orduan lehio hori dorretxaren parte bat izan diteke, ez? Ba, esan dezakegu baietz, hainbeste eskatu digute defendatzeko eta zaintzeko gune hau, eta gainera lehioak daukan formagatik eta esan daiteke oso probablea. Hortaz, Getxoko dorretxe zaharreko hormaren aurrean gaudela esan dezakegu. Dena den, idazki zaharren arabera, dorretxaren kokaleku zehatza hemendik 20 pasutura omen zegoen, gaur egun erabat urbanizatuta dagoen eremu batean. Horregatik, Getxo zaharreko plano gehiago eskuratu nahian, Bizkaiko Artxibo Historikora deitu dugu. Han eman digute Eusko Jaurlaritzak eskaintzen duen zerbitzu baten berri, orto argazkiak. Horren bidez, posible da satelite bidezko irudiekin leku zehatz batek azken 80 urteetan jasan dituen aldaketak ikertzea. Jauregi etxearen kokalekua aztertuko dugu. Idazki zaharrek aipatzen duten 20 metrotako erradio hori kontuan izanik, 1945ko egoera pantailaren ezkerrean aztertuko dugu. Eskuinaldean aldiz, oraingo egoera dago ikusgai. Urte batetik bestera irudietan salto egiterakoan eremua guzti saltuta dagoela konturatu gara. Baina 1945ko irudian Jauregi etxea ikusten da argi eta garbi, eta hor dago bakarrik, ingurunean beste zer ikusten ez delarik. Hala ere, irudi horren bereizmena ez da batere ona. Horregatik, 1956ko irudira salto egingo dugu. Kasu honetan, asko hobeto ikusten da guztia. Oraindik ez da bestelako eraikinik antzematen inguretan, baina etxetik 20 metroko distantzera ikusten den kolore gris argidun toki pare batek arreta ditu digute. Dorretxaren aztarna ote, gaur egungo irudian txaleten lorategiak dira puntu zehatz horiek eta sastrakaz beteta daudela dirudi. Agian horren azpian zerbait dagolaren seinale. Ez dirudi hori ikertzea zaila denik, baina guk ezin dugu ikusi. Jabego pribatuetan dauden eremuak dira eta guk baimenik ez dugu lortu horra sartzeko. Azken finean, batxiller lehenengo mailako ikasleak besterik ez gara, baina ikerketa honekin aurrera jarraitzeko ahalmena duten instituzioek pista hau jarraitu beharko lukete. 20 metroko erradeko eremu txikia besterik ez baita ikertu beharrekoa. Dena den, kokaleku zehatzarekin edo ez, Getxoko dorretxa osatzen zuen hormaren zati handi bat bizirik topatu dugulakoan gaude. Benetako altxorra Getxo zaharreko bihotzean.